Denbora, esan zortziko taula. Zortzi bider bat, zortzi bider bi amasei, zortzi bider hiru hogeita lau, zortzi bider lau hogeita hamabi, zortzi bider bost berrogei, zortzi bider sei berrogeita sei, zortzi bider berrogeita zortzi, zortzi bider zazpi berrogeita hamasei, zortzi bider hirurogeita lau, zortzi bider bederatzi hirurogeita hamabi, zortzi bider hamar, laurogeita hamar. Osa, laurogei. Laurogei? Bai. Denbora? Bai. Denbora! Bueno, bita hogeita bi. A ber, seguro? Bai. Seguro? Bai, gaizki errando hasieran? Seguro? Ezin dugu entzat eman? Ba, ordu, oker! Ze esan du gaizki ba? Ze lehatu da pixka bat baina. Zortzi bider bat esan duzu? Bai, ala esan du? Benetan. Nik hauela mar! Zortzi bider bat, zortzi! Ja, bai. Pero nik ikusi zitut hain urduri, ez zela konturatu, eskerrak gabe konturatu dien. Venga, 20 euro. 20 euro. Adela, badakigu, badakizula. Jo, eskerra esana. Bitan pentsatu, hola, baina badakizula. Baina urduritasuna, zin bar digu.